bueno, oinan irakurriko dut euskera eta gaztelaniaz hizkuntza bietan idatzitako poema bat. Zehari naiz, lehen esan bezala, hizkuntzaren gainean, bueno, ba, ikertzen, eta nola nire buruan, ba, bi hizkuntza dauden, euskera eta gaztelania, ba, ez dute aukeratu nahi, eta biekin jolastu nahi dut, así que, ba, hau zei. Estamos en construcción. Lana. Todo el tiempo, de hecho, nos destruyen las palabras. Itze, chiquito gaituzte, erabat. Rekoen garaitik, ez da ezer berririk. Eta nire irla den, bizitzaren inguruan, lehertzen ari diren sumendiek, horiek ere. Arrasan con su saliva candente las laderas de mis sienes. Bekokia, bizkarra, lepoa, atal oro galdu ditut gaurkoan, baina bihar, muskerren moduko ustan berria zernatuko naiz, jaio berri baten antzera, baina hiltzeko gogoak, aho, musturrean. Estamos en construcción, en obras que nunca acaban, huertutzak ustetzen doazen einean, barrumbeak, pla, pla, ostiko eta eskukadei eutxi nahian. Beldur en naiz. No tengo miedo. Prefiero destruirme y volver a montar mi cuerpo cual Lego cada madrugada que vivir en un traje que no es el mío. Jostunaren eredua en naiz ni. Reconstruida, apuntalada y bien decorada, pero vacía. Eko, eko, eko. Nahiago eta maiteago dut oso nire uoldea. Etxea bertan bera uste duen horietakoa. Apurtua, arrakalez betea, lokatze sasetua, aldarra, kostoa, argazkiak, eta hori norma, hautsiak, dena. Obeda, mucho mejor además estar rota y rota y vuelta a verla que permanecer intacta, aséptica, limpia y muerta. Itxasoak bizia puzten dit ekaitz bakoitzean. Ibaien jarioak odolaren borborka eragiten dit. Nire azala, itxas laminien izatze bezala, buzti mantendu behar dut. Adi, atenta a las señales, despierta y abierta a lo que devenga. Nadie lo sabe, pero se intuye, como las aves antes del terremoto. Egaztiek, ugaztun guztiek, sumatzen dute etorriko dena. Guk, ez da igarri ere, ezin duguna. Baina, entzun, hemendik, irratiari ez dagokion frekuentzia berria sentitu dut. Urak irabiatzen hasi dira. Sabela usten hasia. Eta oinak ez ditut jada behar. Yo, lavo mi cuerpo con agua. La tierra necesita un diluvio. Uodea, de un naiz, y vengo a desbordarte.